Egunon. Egunon, eskerrik asko etorri zaretelako. Maikideak aurkeztuko dizkitzu lehenengo. Ezkerretara Edurne Otamendi Donostiako Udalaren ordezkaria. Eta Eskubitara Idoia Trenor Bagera elkartearen, Euskal Elkartearen ordezkaria. Euskaltzalen elkartearen ordezkaria. Bueno, liburu bat aurkezteko ditu dizuegu. Liburuari buruz xehetasun gehiago emango dituzte lankideek, baina liburua da alde batetik bilduma bat, esperientzien bilduma bat, eta gero esperientzia horietatik ateratako gida bat. Xehetasunak emango dizkitzuete. Bilduma zerena, esperientzia zeren gainean. Hiztunen aktibazioaren gainean. Hiztunak armairutik irtetzeko egin dituzten hainbat esperientzien bilduma da. Eta zergatik irten behar da armairutik? Euskararekin gertatzen ari delako dagoeneko mila aldiz errepikatu dugun ideia bat. Ezagutza datuak gero eta hobeak dira, ulermen maila gero eta handiagoa da, euskarari buruzkoa, baina gero horrek ez du proportzio berean erabileran islarik. Eta neurri batean, oztopo batzuk badirelako noski, hortarako, ezagutzarena da bat, baina ezagutzarena esan bezala ari da oztopo hori, ari da neurri batean konpontzen, baina gero daude inertziak, ohiturak eta bestelako oztopo batzuk. Eta hori gainditzeko sortzen ari da halako dinamika bat, tokiko aktibazioa, hau da, hiztun bakoitzak lehenengo maila pertsonalean, baina gero maila kolektiboan taldeka ari dira antolatzen. Honen lehenengo referentzia Lutxo Egiaren performance izan daiteke, harek bere maila pertsonalean entzun Bilbon, hilabete euskeraz zer gertatuko zen. Geroztik, horrek izan du, ura izan zen abiaburua, baina geroztik hainbat esperientzia indira. Tokiko aktibazio hori buruz, nola txertatzen da hori, Aldundiaren partetik ari naizenez, nola txertatzen da hori gure jarduerakin. Ni nator hain zuzen ere, oain kargu publiko baten da, baina ni nator hain zuzen ere tokiko aktibaziotik, eta horre eman ditut, nire euskaltzale jardueraren, eta ezagitzen baiturte, eta 10 eta 15 urte. Niretzat da lehentasunezko elementu bat. Badakit, sarri esaten dela hiztun aktibatzea eta euskara ezin nahi duenak egin dezala esateak batzuk interpretatzen dute, hiztunarengan uzten dela egiteko karga guztia, eta hori ez da horrela. Bakoitzak du hemen bere erantzukizuna, eta erakundeok ditugu erantzukizunak eta inberreko garrantzitsuak, baina hiztunak euskaraz bizi nahi duenak adierazten badu, adieraziko bagendu euskaraz hitz egiten dugunok, euskara hautatu dugunok gure hizkuntza nagusi bezala, adieraziko bagendu danok beti gure hautu hori, seguru euskara askoz ere gehiago ikusiko litzatekeela, eta gainera gizartean gaia planteatuta egongo litzatekeela. Azken finean hemen bizikidetza kontu bat eta ari garelako. Hizkuntza erabiltzen dugu gure harremanetarako, gure harremanetan sortu daitezke harreman onak eta sortu daitezke gatazkak, eta gatazka konpontzea da bizikidetzaren helburua. Hizkuntzarekin ere gatazka sortu daitezke, eta hori ez da bukatu beharrik. Baina gai izan beharko genduke eta gai izan behar dugu gatazkak esplizitatzeko eta konpontzeko. Orduan, alde hortatik, hiztunak, euskal hiztunak, euskara hautatu duten hiztunak armairutik irtetzea da ezinbesteko baldintza, gatazka hori dagoen kasutan azaleratu dein, edo beste kasu batzutan, ohiturak aldatu daitezen. Guk gure eskema osoan planteatu dugu, gure jardueraren, zuzendaritzaren jarduera osoan planteatu dugu Euskara 4.0 deitu genion ekimenari, planteatu duguna da lan egitea beti gizarte eragileekin, beste erakundeekin, lankidetzan eta berrikuntza terminotan. Legealdi hasieratik tokiko aktibazioari
lehentasunezko toki bat eman dion gure planteamentuan, soziolinguistika klusterarekin dugun ikerketa planteamentu hortan tokiko aktibazioari eman genion lehentasuna eta eskatu genien ari gara zenbait esperientzia konkretu sakon ikertzen. Baina gero, bultzatu nahi duguna da baita ere, iztunen aktibazio hori, iztunak mogitzea eta iztunak irtetzearena, armairutik irtetzearena. Eta hortan, lankidetzan, etorri zen bageraren kasua, egian izan dago esperientzia, eta egiako esperientzia nolabait jaso eta plazaratzeko proposamena. Esan genuen, noski baietz. Gero, Lasarte horian ikerketa erraldoi bat planteatu zutenen baietz esan genuen bezala. Iruditzen zaigulako gai hau lehentasunezko gai badela. Gero, bagerak, esplikatuko dizuen bezala, bagerak indu horren gainean esandakoa baino asko zer lan handigo hortan zorionak emanbertzezkie, Idoiari eta bere taldeari indutelako, ikusiko duzu zer da, gauza bikain bat, bilduma bat indute, enbat esperientziena eta hortik gide bat ateretzarena. Hori izan nik esateko neukena, Edurne Otamendi emango diotitza, eta gero ja Idoiak esplikatu dugu liburuaren edukia. Edurne? Bai, egunon. Nik Mikelek esan duenaren gainean gauza handirik esateko ez daukat, Idoiak dauka esateko interesgarriena. Hasteko, nik zorionak eman nahi dizkiot Bagera elkarteari egin duen lanagatik, eta baita eskerrak ere, ze denentzat oso baliagarri izango den materiala sortu du. Donostiako udalean sinisten dugu aktibazioaren kontu honetan. Urte asko daramazkigu Euskararen normalizazioaren inguruan lanean, ekimen asko antolatzen, jarduera asko egiten, baina Mikelek esan duen moduan klabea eta klabea erabilerara begira, eta hor daukagu momentu honetan erronka, klabea ezagutza dugun guztiok aldugun guztietan egitean egongo litzateke, ezta? Eta horretarako ezin da dena pixu guztia norbanakoaren gain utzi. Beraz, ekimen hauek pixka bat lagunduko digute alde batetik taldearen babesa izaten, eta bestetik baita ere nolabait aldaketa hauek eta hizkuntz ohituren aldaketak kontzienteki eman behar dirala ere ikusten da. Etorkizunean modu naturalean eta modu inkonstientean egin ahal izateko lehenbizi aldaketa horien kontzientzia osoa izan behar duzu eta autu bat egin behar da horretarako. Beraz, alde hortatik uste dut oso importantea dela bai gizarte eragileen babesa, sozialki babes bat izatea, eta baita erakundeen aldetik ere babesa izatea. Eta pixka bat, momentu honetan, Bagerak egin duen lan hontan biltzen diran ekimen guztiek, eta datorren urtera begira ere, topaguneak eta Eusko Jaurlaritzak ere, pixkate denen esku mahai gainean jarri duten erronka horretan, uste dut denok hartu behar dugula parte, eta noski erakundeok ere bai. Uste dut klabea eta arrakastaren klabea hortan dagoela gainera, gizarte eragileek erakundeekin batera lan egitean. Eta, esan bezala ez dut luzatu nahi, guk esperientziak baditugu Donostian, Donostiako auzoetan, 11 auzoetan ari gea urte osoan zehar lanean Bagerarekin batera, euskararen egunerako eta egiten ditugun kontuetan auzo gehienetako eragileek parte hartzen dute, eta, egian eta ainorgan hemen ja jasota dauden egin diran esperientziak bezalaxe, aurtengo udazkenerako eta euskararen egunaren bueltan Intxaurrondon eta Altzan ere prestatzen ari dira horrelako aktibazio lan bat. Beraz, besterik ez daukat esateko, eta Idoiari emango nioke hitza. Oso ondo. Mila esker, aurkezten horrengatik. Nik saiatuko naiz, prestatu dut hemen txuleta bat, eta saiatuko naiz ez irakurtzen, baina igual jongo zaizkidu egiak. Azaltzearen pixkat lan honen prozesua edo nondi datorren Mikelek dagoeneko aipatu du, baina
ni ere egiakoa naiz, bagerakoa izateaz aparte, eta, egian bizi izan genuen esperientzia horren ondotik, ikusi genuen interesgarri izango zela lan hori biltzea, jasotzean. Nunbaiten, euskarri baten, ekimen hori martxan jarri eta segituan hasi zitzaizkigulako inguruko herritatik eta Euskal Herriko hainbat txokotatik, interes berezi horrekin deitzen, beraien herrietan, mugimenduetan, ekimen hau martxan jartzeko asmoakin. Eta guke, hasieran esan genuen, xume-xume bilduko dugu egin duguna eta hau zabalduko dugu. Baina gero, ikusi genuen segitun hasi ziela martxan beste ekimenak eta herri bakoitzan tokian toki martxan jarri ziren ekimenak euren artean zeukaten desberdintasuna interesgarria zela ere jasotzea. Oso ezaugarri desberdinak zituzten herriak zirelako, baliabide desberdinak zituzten herriak zirelako, elkarteak zirelako, eta hori ere jasotzea interesgarri ikusi genuen, nahi genulako adirazi nahi izan dugulako, eta nik uste hori jasota gelditu dela, igual dula nun nahi den egingarria delako. Eramangarria da ekimen hau, edozein lekutara, taldetara, tailer batetara, herri batetara, auzo batetara, edo mugimendu batetara, ez? Eta horregatik, lan honetan, bi ale desberdinetan bereiztea erabaki genuen, batetik dago nola egin dute liburuxka, eta hemen hizkuntza ohituretan eragiteko esperientzien bilduma honetan jaso ditugu 10 esperientzia desberdin. Ez dira 2016 eta 2017an egin martxan jarri ziren ekimen guztiak, baizik eta batzuk horien kontakizuna saiatu gara jasotzen. Bertan daude hain zuzen Donostiako Piratak, Donostiako Añorga eta Egia auzoak, Trapagaran, Arrigorriaga, Agurain, Aiaraldea, Lasarte, Astigarraga eta Hernani. Gipuzkoarrak dira gehienak, baina badaude oso inguru erdalduna den herriak ere bai, eta baita Baiara bat ere, edo Donostiako Pirata den mugimendu bat bai, ez? Gazte, eta ez hain gazteen mugimendu bat. Eta, bereien artean desberdinak diren arren, liburuxka honetan kontakizuna modu berdinean egin dugu. Hau da, naiz eta prozesuak oso desberdinak izan euren artean, atal berdinen arabera egin dugu kontakizuna. Hala, irakurlearentzat irakurterrazagoa edo suertatzeko. Eta igual, Lasarten, Intzuten, euskarriak sortu zituzten hola, Aiaraldean euskarrien atalerazoaz, bai? Kontakizuna modu ordenatuago baten egiteko atal berdinen arabera bereizi genuen. Hemen kontakizunen bilduman interesgarri iruditu zitzaigun ere bai prozesua bera azaltzea. Eta bereziki garrantzia eman diogu prozesuari, prozesuak berak eman dituelako emaitzak. Eta egia da, martxan jarri diren ekimen guztiek eman dutela oso emaitza positiboa. Askotan emozionala da bizipen hori, positibotasun hori, baina Lasarteko esperientziak eta egindago ikerketak erakutsi du benetan emaitzak eraginkorrak izan direla. Hori batetik, orduan nola egin dute, nola honek dauka garrantzia, bai? Nola horrek azkenean, nola horri askotan ez diogu erreparatzen eta ez da gutxi etxi behar. Nolakotasun horrek badauka garrantzia handia. Eta Agurainen esaterako 75 ordu euskeraz egiteko ekimen hortan 6 hilabeteko prestaketa egin zuten. Orduan, prozesuak benetan dauka garrantzia ekimen hauetan. Ez da ulertu behar kanpaina bat, hasi eta bukatzen den kanpaina baten modura, baizik eta lanildo baten barruan, estrategia baten barruan, dagoen mugarri bat izan daiteke, baina progresiboki garatzen joango den diskurso bat. Hemen hori da liburuxka honi dagokiona. Eta bereiztea erabaki genuen beste liburuxka batean, 10 esperientzia hauetatik sortu ziren euskarri, pauso, prozesuek, hortik ateratako gako horiek. Orduan, gakoen bilduma txiki bada, eta aipatzen da, ekimena hasi aurretik zer hartu behar den kontutan, ekimena diseinatzerako garaian
zein ezaugarri eta zein gomendio atera ditugun beste herrietakoek gomendatutako gauzak biltzen saiatu gera, eta garrantzitsua ere bai zein pausu eman behar diren ekimena egiterako garaian. Eta oraindik eta garrantzitsuakoa da, askotan ahazten zaigun kontu bat, ekimena amaitzen denean zer egin behar dugun. Esan bezala, ez degulako planteatzen amaitzen den zerbait bezala. Baizik eta beti, etorkizunean ere bai, beti lanildo baten lanketa moduan, ez? Orduan, ekimena amaitzen denean, hurrengo pausoari ekiteko, hor gako batzuk edo galdera batzuk ere eskaini ditugu liburuxka horretan. Eta guri ere bai, gustatuko litzaiguke eskerrak ematea ere bai Foru Aldundiari, hau egiteko aukera izugarri izan delako guretzako, Donostiako udalarekin ere harremanetan gaude bageran eta egiako ekimena aurrera ateratzeko garrantzitsua izan zen udalaren laguntza, eta orain eskuartean bai Altzan eta Intxaurrondon egiten ari garen lana nahiko potoloa izaten ari da, batez ere Altzak daukan dituen ezaugarriengatik bere zailtasunekin, baina ikusten ari da posible dela ere eremu horietan olako ekimenak martxan jartzea, eta aipatu nahiko nituzke ere Irudamatxoko kideak benetan zaila izan delako bildu egun eduki guzti horri forma ematea, irakurterraz bihurtzea, eta grafikoki ere bai zerbait praktikoa sortzea, ez? Orduan, paperean atera ditugu ale dexente banatzeko, nahi duenantzat banatzeko, baina gero ere sarean jarri dugu eskura, hemen ikusten dian ikonotxo guzti hauetan lotura asko daudelako, orduan digitalean praktikoagoa iruditzen zaigu ere bai zuzenean lotura arazoa zelako. Azkenean, bai hemen eta bai hemen, herri bakoitzak eta esperientzia bakoitzak sortu dituen bai euskarriak edo kontakizuna osatzen duten dokumentuak, artikuluak edo bildu ditugulako bertan, bibliografia txiki moduan edo. Eta, kodigo irekian edo egin ditugunez herri guztiek eta esperientzia guztiek gauza, erabilgarri direla, bakoitzak nahi duenean, nahi duen erara moldatzeko. Oso ondo, ideia eskerrik asko, Edurne eta Idoiari. Azken ideia bat, udaltopen izan zinetenak, badakizue han HPS-ek, Edurnek aipatu den bezala HPS-ek eta topaguneak aipatu zutela lan hildo bat eraikitzeko borondatea, konpromisoa. Lan hildo hori sendotzen ari da bidea egiten, eta nik uste dut, aurtengo euskararen egunean horren berri gehiago izango dugu, proiektuaren garapen zehatza izango dugu, eta 2018 izango da, toki aktibazioan izango da urte oso betea. Tresna oso importantea dau, eta holako tresnak ere sortu beharko dira, lanak errazteko. Eta ni konbentzituta nau lan honekin, lan hildo honekin, eta gauzak ondo egiten baldin baditugu, lankidetzan egiten baldin baditugu, erakunde publiko eta gizarte eragileen artean, 5 urte barruko hurrengo datu soziolinguistiko noldea datorrenean, gai izango garela agertu dien zantzu kezkagarri batzuk buelta emateko. Zuen galdera bat balego, erantzuteko prest. Ez nuke esango perretxikoak bezala sortu direnik, baina zuk azpimarratu duzu bakoitza dituela bere ezaugarriak, baina ia munta zabalagoko eta edapen handiko ekimen horiei begira, iruditzen zaizue hau euskararen normalizazioen prozesuan beste hainbat lanabesekin gertatu den bezala, nolabait esateko sistematizatu daiteke aurrera begira esperientzia hauen inguruan sortu daitezke protokoloak edo jarduteko moduak edo orokorrak izan daitezkeenak edo hobe litzateke orain arteko dinamika espontaneo hoiekin jarraitzea. Nola ikusten duzue ikuspegi horretatik etorkizuna?
Bueno, nire iritziz, nik uste utzi behar dela ere progresiboki 2016an hasi ziren ekimen hauek eta egin behar dute bere bidea. Edapen handiko proposamen horiek edo Euskal Herri mailan horrelako ekimenak martxan jartzeko proposamenak ongi etorriak dira, dena da ongi etorria Euskararen normalizaziorako bidean. Nik uste herri bakoitzak aukeratuko dula ere zein ezaugarri edukiko dituen ekimen horrek tokian toki ez. Eta hori da interesgarriena, ez dela plantilla bat denentzako berdina izango dena. Baizik eta bakoitzak egokituko duela bere behar eta jarri dituen helburuen araberako ekimenaren ezaugarriak olakoak izango direla. Nik uste oso garrantzitsua dela bi dinamikak uztartzea. Hau da, beti gorako prozesu bat izan behar du. Ari gara hiztunetaz, ari gara hiztun taldetaz, beraz beti gorako prozesu bat izan behar du. Analisiak gorago ingo ditugun erakunde edo daukiduna da, marko egokia sortzea, baldintza jartzea, oztopo kentzea, tresnak eskaintzea, daukidu olako lan egitea, baina azkenean hau ezin da goiti berako prozesu bat izan. Hiztuna aktibatuko da, baldin eta errez xamar edo bere interesa pizten baldin badeu. Orduan, nik uste dinamika izan daitekela oso aberatsa, ikusten dalako, berez sortu ziren perretxiko batzu, baina beste mordo bat daude, bantxe, bero, atzo ikusten duen, Deustu aldean, ere, ez dakit, zenbait egunetako erronkariekin diote, eta bestean ere ari dira, itxoin gabe, lan hildoa, eta hori oso sanoa da. Marko osoa sortu bitartean ere, jendeak indezala. Azken finean, garbi daukaguna da, hizkuntza berdintasuna etzen duen hori, hizkuntzen arteko oreka, etorriko dela, izango dela, etengabeko lan bat, batez ere, hizkuntza gutxitutik ari garen ontzat. Izango da, etengabeko erronka bat izango da. Beraz, ez dezagun aukerari galdu, urratsak egiteko, eta guazen, ia sortzen ditugun baldintzak, maratoi hori gerota erosoago eta gerota gustagarriago izan den. Azkeneko beste bat. Zuk aipatu duzu garrantzitsua dela aurrera begira zerrez, jakin nahi nuke, ondo ezagutzen duzu egiaren kasuan edo ia egiten ari zaion jarraipenik horrek auzoan sortu dituen dinamikak iraunkorrak diren, utzi duten arrastoa neurgarria ote den ia horrek hizkuntza ohituretan izan duen eragina irauten duen bitartean oso polita, baina gero aurrera begira ze baliabide daude horren jarraipena egiteko? Guk egian martxan jarri zenean oso espontaneo izan zen, orduan ez genuen neurgailurik jarri hori neurtzeko, gero lasarte etorri izan atzetik eta hor demostratu ahal izan dugu benetan baliagarria izan zela esperientzia, ez? Nik uste ere hori etorkizunerako erronka dela, egiten dugun hori neurtzeko baliabideak sortzea. Kasu honetan guk adibidez, esperientzia bakarrak neurtu du, eta denek aipatzen duten hutsune bat da, edo aurrera begira helduleku bezala bai behar dugula ikusteko zein den benetan ekimenaren bitartez lortzen diren helburu horiek neurtzeko beharrezkoak direla bitartekoak sortzea. Igual gehiago da bizipenetatik abiatu den kontu bat, eta egiako kasuan ni bertan bizita bai nabaritzen dena eragina, eukiun eragina. Egin den lanketak ere bai inguruan eta paisaian eragin duelako. Orduan denda batetara sartzerakoan, igual lehen aurpegi txarra jartzen zizunak, euskaraz eskatu ondoren dagoeneko ja ez dizu aurpegi txarra jartzen eta irribarre egiten dizu. Badaude harreman berriak sortu ziren eta orduan orain euskarazko harremanak dira lehen ez zirenak, kuadrilla batzuetan eragina handia eduki zuen. Bada txikiak dira, baina eske txikitasun horietatik egiten dira, ate berri pila irekitzen dira holako ekimen baten, orduan arnasa haizia sartzen da. Uste dut hurrengo prentsaurrekorako zai daudela, beraz hementxe utziko dugu, zerbait gehiago balegoan ere izango dugu aukera hemen hitz egiteko. Eskerrik asko eta hurren arte.